Kaixo lagunok, foro sozialaren topaketa hau baliatu nahi dugu euskal preso politikoen kolektiboaren besarkadarik sendo eta goxoena igortzeko, eta gure hitza ere zuei helarazteko. Militante gisa, gure nahia litzateke bertan egotea, zuekin bat eginda eztabaida eta ondorioetan parte hartzea. Elkarrekin egoteko ezintasun hau gainditzeko, modu eta bideak jarri behar direla uste dugu. Zuekin dugun harremana lehentasunezkoa eta hurbila izan dadin. Argi baitugu, aurrera egiteko zuekin hartu eman zuzenak izatea ezinbestekoa dela. 6 urte igaro dira aieteko adierazpena gauzatu zenetik, eta denbora honetan gertaera ugari ezagutu ditugu. Ekimen horrek egoera berri bat plazaratu zuen gure herrian. Etak borroka armatua behinbetiko uztea iragartzearekin batera, baldintza berriak ireki ziren gatazka politikoari konponbide emateko, bide demokratiko eta indarkeriari gabeko batetik. Garbi ikusi zen, herri honi zor zaion prozesu berri hau garatzeko beharrezkoa zela alde guztien borondatea. Bakea, elkarbizitza eta konponketa politikoa guztion ardura baita. Laster konturatu ginen ordea, estatuek, Espainiarrak batez ere, oztopoak jarriko zizkiola. Gatazkaren ondorioen aferan blokeo ezarriz. Blokeo hau apurtu nahian, EPPkak iritzi zion ezinbestekoa dela euskal gizartearekin lotura eta harreman estua lantzea. Testuinguru horretan hasi zen gure kolektiboa foro sozialarekin harremanetan, guztion artean kaleak usteko helburuarekin bide horri bat osatu nahian. Hartu eman hoien emaitza izan zen, kolektiboak 2013ko abenduan argitaratutako agiria. Dokumentu horretan agertzen ziren zehaztasunak sozializatzeko eta gauzatzeko orduan, Estatu Espainiarrak sekulako zartada errepresiboak bultzatu zituen. Ondorioz, bai foro sozialaren ekarpenak eta bai kolektiboaren dokumentuaren potentzialitatea ahulduta geratu ziren. 2013ko dokumentuaren garapena euskal gizarteak lagunduta garatu behar baitzen. Hori gertatu zenetik, 3 urte luze igaro dira. Denbora horretan ez gara geldi egon, eta berriro foro sozialak bere urratsetan aurrera egiteko baldintzak sortu dira, eta kolektiboak ere bere barne eztabaidari ekin dio etorriko diren erronkei modu sendo eta eraginkorrean aurre nola egin erabakitzeko. Kartzelak usteko bide horri bat zehazteko une heldu da. Bakoitzak bere esparru partikularretik ekarpen eraikitzaileak eginez. Bide horri hau osatzeko akordio transbertsal eta bateratzaileak lortzea beharrezkoa da. Eta akordioien subjektu nagusia euskal gizartea izan behar da. Iritsi da ordua aurreko ziklo politikoari itxiera sendo, egonkor eta denok onartua emateko. Ahaleginak eta bi egin behar ditugu, gure seme-alabei, Euskal Herri baketsu, adiskidetsu eta justu bat eskaintzeko. Bidea asmatu behar dugu, hau guztia egiteko, Euskal Herriaren etorkizuna dagoelako jokoan. EPPkak Euskal gizartearekin, indar politikoekin, sindikatuekin, eragile sozial desberdinekin, eta euskal instituzioekin bide hau egiteko gure prestutasuna azaldu nahi du. Gure herrian, bakea eta elkarbizitza eraikitzea guztion ardura da. Prozesu hau, sendoa, sinesgarria eta iraunkorrea izateko, presori gabeko Euskal Herri bat behar dugu. Euskal preso politikoen kolektiboak bide hau jorratzeko bere konpromiso sendoa agertzen du. Amaitzeko, zintzo esan nahi dugu, EPPK oso pozten dela foro soziala berriro urratsak ematen ikusteaz. Estatuen orain arteko blokeo arduragabe hori gainditzeko aleginean. Foro sozialak, kasu honetan, euskal gizartearen sentsibilitate ugari jasotzen du, eta prozesu honetan, euskal gizarteak izan behar du eragile kolektibo nagusia. Gaurkoz besterik gabe, jaso ezazue hor bildu zareten guztiok gure agur eta besarkadarik beroena.